Lauroakin hasi nintzen dela 9 urte bateo jotzen. Lehenuo, behaien bideoklip baten azaltzen naiz, Azpeitin graba zeben, nola, ez nintzen irten beharren bideoklipien, eta bueno, horri izen zan kasualidadie, lagun batek erten bertzun da, eta hor erten ninu, baina bueno, hortxe gelditu zan. Eta orain dela 9 urteik errekotzen ziten, da bueno, proba batzukin, eta hortuztiken, nao Lauroakin. Lehenengo aldiz Lauroak jotzen zitenin, egia, eta esan nun uztarrian, harrituta neuela, eske nik berez bi soka jotzen nituen. Osea, neuen estakekin neuen, Azpeitiko taldie, Felipe eta Saltzeiena, bueno, Felipe abeslai esana, eta egia nik bi soka jotzen nituen eta justu, ni berez biolinisti naiz, eta hoxe bai, kerreko ziren, eta bueno, izen zan, hasian pentsatzen nuen adarra jotzen ari zila, baina ez dakit, ba, zeoze ikusi zuen, o, eta hartu intziben, zea batekin, bueno, baldintza batekin, no, azkenin ikasin behar nula, ez? Eta hortxe, Ikerrekin hon nintzen denbora pilo bat, bajua ikasten, ba, truko pilo bat, konta zizkiten, da, bueno, bai, uste orduztiken honea bajuen asko mejora detela, da bai bajuen, bai eztenailuen, o kantukiteko orduen, nik hasieran ez neuken idea handiken ez dare, eta bai, uste danetiken pixket hazten jo naizela. Nik uste dut Lauro asko aldatu dala urtietan zier, sobre todo ikuste baldin baiteu lehenengo bi diskuek gorro zila o power pop izango zinak, eta pixkanaka oingo eta pixket popero, balada eta jungea baita ere. Nik uste dut edadike influentzia daukela, azkenin neu lehenengo biletan eneuen, baina behaiek askoz gaztio zien, beste energia bat daukezu, beste, ez dakit, beste puntu batien zaude, eta pixkanaka zure bizien hola joen, ba, diskuk hala xertetzeie, o kantuke hala xertetzeie, eta nik uste dut hortxe joan geala aldatzen. Laurobak eman ditena azkenin familia bat izen da, ez? Urte hauetan, joe, momentu oso onak eduki diteu, neuke momentu txarrak pasa izen ditut, eta jo, Lauroak eman ditena izen da kriston babesa. Esfortzu handia da, ez? Azkenin gu ez gara musikatiken bizi, danok lan egite dugu, orduan, jo, ba, zortzietan lanea sartu. Ordu bi terdian ertetzezu, baino lauretako ja lokalien zaude trasti jasotzen, porque kontzertu daukezu, ba, ez dakit, Gasteizen. Gasteizen proba sonido dana egin, jo, eta hamabitan berriz ez zuez lokalea, dana deskargau, danak etxea, eta 4-5 ordu lo egin da berriz lanea. Eta azkenin horrek esfortzu bat suposatzen du, nekaitezea, baina egia da nola gustoa egite egiten gauze dien, ba, hortxe segitzen duela, oin arteo. Taldi uzteko arrazoi nagusia izan da, hori, ba, guk gure musikie aurrea era duin batin emateko aukeraik ez genuelako. Azkenin, disko danak geuk ordaindu diteu, promozio danak geuk egin diteu, osea, dana, Lauroban dana, gure poltsikotik ertetzeu. Bai bideoklipek, edozein argazki sesio, edozer gauza. Eta orduan, azkenengo diskuekin, jira bat lortu genuen, altza mogun, eo, mile timbre eta jota, mila te jota, ba, lortu genuen zea txiki bat, jira txiki bat. Baina bai egia da, azkenengo udaratiken honea, gero eta gehiago egitzakula kostatzen da, zaila hau gea, Baino, edo ez eskuek, edo baldintza oso txarrak zien, o, eta lortu diteunak, ba, igual baita ere baldintza eskasak izen die, eta orduan ja erabaki dugu, ba, hola ezin dela segi. Bai, nik uste dut, talde askotan pasatzen ari dala, azkenin talde asko daude eta talde oso ona daude lokaletik ez dinak ertetzen. Eta azkenin gustua zaude baitaren saiatzen ez, baino joe, zu zure musiki plazaratzen nahi duzu, kontzertuk ematen nahi dituzu. Eta nik uste badaude talde batzuk, oso ondo jute zaizkonak eta hori dana, baino beste talde askok, ba, baldintza oso eskasetan ematen ditue kontzertuek, o ez ditu ematen, edo jendi dago, talde daude ordaintze bena kontzertu bat ematetik behaiek, lokal bat ordaintze bena. Izango hau gure 14 urtetako ibilbide osoko, ba, rekorrido txiki bat ingo dugu, bueno, txikile. <laughs> Beste tamaino kontzertu luzio hau izangoa, pare bat ordu, ordu terdi, pare bat ordu hortxe ibiliko gea. Eta bueno, joko ditegu hasierako kantuetatiken, ba, azkenengotako, ba, agurreaino ko kanta hauek. Eta jende pilo jungo dala, oraingoz jende exente dijue, eta ez dakit lagun pilo bat egongo die, familiek, musikarien, nik uste dut festa polite montako alan, sentimentu pilo bat egongo diela, negar ingo deula danok, hori fijo, eta, bueno, besterik gabe, ba, nahi du nahi, ba, inbitauta dagoela etortzea, Donostiko Doka antzokira, otsailak ez martxuen 3en, atxaldeko 8etan, irikiko dira ateak, eta hoxe, ba, nahi dunak, inbitauta dagoela. Gelditzen.